Hor salatzen da, berarekin gertatutakoaz, gizarte moduan oso hipokritak garela. Ze adibidez, hor dago violentzia, bortizkeri sexuala soldadu batekin esaterako, eta askoz kritika gehiago jasotzen du olako ekintzak antzerkian dalako, benetako errealitatean baino. Ze berak idatzi zuenian obra hori kontatu zuen, inspirazio iturria hartu zuela ere Srebrenikako sarraskia. Orduan, askoz gehiago okupatzen du prentsan, garaian, hau ezin da onartu, ze gusto txarrekoa, nola egiten dituzten horrelako gauzak, benetan ari gertatzen zena, baina hori zan salatu nahi zutena. Eta jendearen barrua muitu eta ez atera antzerkitik. Bueno, pues ondo dago, edo ondo pasadet, edo gaizki pasadet, baino ez dit zartakorik eman. Bai, publiko gaztearen bila joaten zen,